Leti? Leti niretzako guztia da, nire bikia, nire laguna, guztia. Oso majua, azkarra, apurtzuet bagoa, baino bera nahi duenean egin zerbait egiten du, nahi duena lortzen du, kosta la kosta, sakrifizio asko egiten ditu, eta bueno, lagunik onena. Niretzako pertsonarik garrantzitsuena da. Bai. Alaia da, motibatzen nauen bakarra da. Orain unibertsitatean dago eta ni bakarrik joan behar naiz entrenatzera eta notatzen duzu bakarrik zoazela eta bueno, taldekidea da, bizitzako kidea, ez dakit, dana. Espenako berena, pero desfasao. Bere surfa oso gogorra da, oso radikala mutilen antzera. Oso zentratuta dago eta hori ikusten da. Konparazio bat egingo dut. Coca-Cola eta Coca-Cola Light gara. Hori bakarrik esan aldi dana. Beti olatu politak egiten ditu eta profesional hon bat da. Letizia eta Loyola Canales, Leti eta Loio aizpabikiak. Bizitzari elkarrekin egiten diote aurre bakoitzak bere izaera propioa duen arren. Herriko hondartzan, sopelako hondartzan ezagutu zuten surfa eta ordundanik itsasoari lotuta bizi dira. Beste aizpa bat dakagu, Victoria deitzen dena, eta hartu genuen bere tabla, eta holan hasi ginen, apurtxu bat bere tabla lapurtzen eta hola. Niretzat surfa, bueno, orokorrean guztia. Ni hondartzarik gabe, ni Madrilen bizitzen bana ez dakit zer egingo nukeen. 18 urte besterik ez dute, ilehoriak, gorputz ederrekoak eta surflariak. Bien arteko konparaketa eta txutxu-mutxu ugari jasan behar izan dituzte ordea. Beti egongo dira konparaketak, hori da bikiak izatearen txarrena. Ni naiz eta bera da. Fizikoki berdinak gara, baina gero oso ezberdina. Foruetan ikusten duzu, web horrietan, neska hauek bakarrik oso guapa dira, baina ez dute zebe surfeatzen eta agian ez gaituzte ezagutzen. Baina, bueno, hori emakume guztiek jasan behar dugu, ez bakarrik surfistak, emakume guztiak. Nire ustez, surfa Euskal Herrian emakumezkoena utzi ezten da. Bazoaz agian mundakara eta holan, eta ikusten duzu nola mutilek saltatzen dizutela olatu on bat, eta gero eskusa da, no llegabas. Zaten dutenean, emakumezko surfa ez da hain gogorra. Zuk ez duzu, zu ez zara atera mundakatik edo zure hondartzatik ez duzu ikusi ez, ebez? Orain, bagoaz holan, agian mutilena apurtxo bat gorago dago, baina emakumezkoena han dago. Letizia Canales bilakatu da Euskal Herriko emakumezkoen surfaren aldarrikapenaren ordezkari. Denboraldi aparta egin du sopeloztarrak. ASEPeren Europako junior mailako proba baten gaientzea lortu zuen Kanariar uharteetan. Eta horrez gain, sailkapen nagusian lortutako bigarren postuak Brasilen Florianapolisen urriaren 27tik azaroaren 3 jokatuko den munduko junior txapelketarako txartela eman dio. Bai, denboraldi oso ona izan da. Apurtxu bat sorprendituta nago. Sentimendu asko dakazu. Temporada osoan egonaz presio askorekin, marka presioa egiten, azkenean ni ere bai, objektiboak ere bai, presioak dira. Brasilerako txartela Galizian lortu zuen, bertan jokatu zen Rias Baixas Pro txapelketako azken minutuan hartutako olatu bati esker. Letik, amaren besoetan negarrez amaitu zuen. Banekien irabazi edo bigarren geratu behar nintzela, eta azken minutura tentsio bat egon zen uretan,
ikaragarria izan zen, eta horregatik negar egin nuen, baina zen frustrazioa edo zen negarra, baina amaitu nuelako ja dana. Brasileko munduko txapelketari buruz galdetzean, aurpegi alaitzen zaio Letiri. Bai, bueno, bai, Brasil, amets bat da, munduko txapelketa batera joatea, euskaldun bat joatea, ametsa da, ez dira oporrak, gogor entrenatut uda hontan, eta nire ametsa da podium bat egitea, hori ikurreina bertan astintzea, eta hori ez noa oporretan. Leti, egin dezake nahi duena. Surfeatzen ari da oso ondo, oso seguru, burua dauka bere lekuan, ez dago flipauta edo como en el cielo, tiene los pies en la tierra, eta hori da garrantzitsuena. Bera badaki hor nivela oso altua dela, baina bera aldu, nik uste dut. Ezin du brasilera joan nirekin, eta ikasi behar du, unibertsitatean dago, eta orduan, pena ematen dit, baina Skype egingo dugu, eta, a ber, ze esaten didan. Brasilen Letik ez du Loioren babesik izango, baina ziur Euskal Herritik ere egingo diola bultza. Zorterik onena opa diogu geuk ere munduko junior txapelketan.